Tolosaldeak iaz baino bisitari gehiago jaso ditu 2018ko uda honetan, batez ere abuztuan, eta tendentzia hori mantendu da baita ere urteko lehen 6 hilekoan. Atzerriko, estatuko eta Euskal Herriko bisitari gehiago izan ditugu, nabarmendurik katalanak eta madrildarrak. Gainera, eskualdeko eskaintza arrakastatsua izan da, gero eta eskaintza borobilagoa eskaintzen ari da Tolosaldeak, tartean Altzo, Alkiza eta Asteasu eta Txindokiko itzala baita ere nabarmenduz. Okupazio tasa 80%tik gorakoa izan da bataz beste udako hilabete hauetan. Nekazal turismo eta landetxeen kasuan okupazio tasa urte hasieratik ona mantendu eginda eta udako hilabeteetan beteta egon dira. Ostatuen eta landa ostatuen kasuan 80% eta 80% arteko okupazio tasa eman da uztailean eta abuztuan. Guztira, 53 herrialdetako bisitaria jaso ditugu eskualde osoan uda honetan. Tolosa bezala, pozgarria dira udaran edo jaso ditugun datuak. Hazkunde hori urte hasieratik bazetorren, bai edo aste santuan, maiatzeko zubian haragi ekitaldikin batera eta gero baita udaran, bai igoera nabarmena izan da. Ia 50%ko igoera izan dugu, igoera hortatikan 75% estatuko eta atzerritarrak dira, eta 25% hori Euskadi mailakoa dira eta gehien bat bizkaitarrak eta naparrak izan ditugu. Tolosa bezala edo udarako eskaintza osoatzen degunean, gure ardatzak nik uste oso nabaria diela, eta gehien bat udal bezala aurten edo indartu deguna da Santa Mari Elizako bisita. Degun bisita hoitatik, iazkoak ia bikoiztu egin ditugu, esan beharra dago 2500 pertsona pasabal dira, 500 tolosarrak izan direla. Turismoari lotutako datuekin gu ere oso pozik gaude herri mailan, badirudi aspaldian erindako hazien fruitua jasotzen hasia garela. Kulturaren lan ildoari utzi diogu bete-betean aurten. Esate baterako, sormenaren kabia egonaldi artistikoa jarri ditugu martxan, Urmaran slow art egunarekin edo grafik barruan antolatzen dituzten ekimenez gozatzeko aukera jende ugarik aprobetxatu du. Alkiza bere ingurun ederrarekin batera, beste zerbait badukalako zer eskaini ez. Asteasuko proiektuari buruz azaltzeko, Muskerraren bidea 2014an martxan jarri zen proiektu bat izan zen, Bernardo Atxagarekin batera, ibilbide bada. Ibilbide horretan daude leku eremu batzuk, bakoitzean errelato bat kontatzen du Atxagak. Ibilbide hori izan daiteke gidatua edo norberak egin dezakena ere bai, zeren leku eta eremu horietan QR bidez bakoitzak entzun dezake errelatua Atxagaren ahotsarekin. Bisitak eta jasotzen ditugunak herrialde, nik uste Espainia aldeko jendea, atzerritikan ere jaso ditugu bisitak. Oso nabaria izan da turistan hasiera, etorritako turisten hasiera, eta gure balorazioa oso ona da, zer urtetik urtea hazten ari da, etortzen da turista kopurua. Oso pozik gaude nola jundien gauzek, eta datorren urtean rola seitzen deu, eta dana betetzen du urte guzti, eta ezkenen turismoa ustet izan behar dula urte guztikoa.